Ateratzea zerbait, liburu bat, justifikatzen, arrazoi historikoekin, Gernikako arbola adibidez badela guztion ereserkia, eta beraz, arrazoi historikoak atzean daudelako, nahiz eta gero horrek inpaktu eta potentziala ez izan, bete nahi duen utxune hori betetzeko, eta hau ez dut nahi honetan insistitu horren atzean dagoen jendearekin sartzagatik, ez. Baizik eta iruditzen zaidalako sintomatikoa, esparru batzuetan abertzaletasunaren eraberritzearen eztabaidari, eta nik uste krisietan gertatzen dela, aurrera begiratzea mingarria da, korapilo berria daude, gauza berriak egin behar dira, lehen aipatu duguna, baina gauza batzuk berreskuratu, baina lehen esaten nuena, berreskuratu behar dena ez da lekua goxo hartzea balako ez dakit kantu batean edo historiako punto batean, baizik eta hoiek baliatzea modu pragmatikoan, aurrera begira eskizofrenia horretatik atera eta planteamendu politikoak egiteko momentuari erantzungo diotenak.